Hola, desde el restaurante Sura os deseamos unas felices fiestas de San Pedro y San Marcial. Gora Irún, Gora San Marcial. Gora! Ni Naiara Diaz naiz, Urantzu konpainiako kantinera. 23 urte ditut eta magisteritza ikasten edo bukatzean nagoia. Eta San Martzialak txikitatik asko bizi ditudan jai batzuk dira, bai nik eta bai nire familia osoak ere. Hautaketaren eguna, egun hortan pentsatzean, etortzen zait bai poza eta bai urduritasuna, gaizki egona ere bai, zen izan ziren ordu luzeak, gainera nire hautaketa da nahiko berandu, eta ja zen 3. urtea, leku hortan negona, eta ni negon nire etxean, nire amarekin, nire aizpakin, nire izebakin, eta gero nire aizparen lagun batekin dela beste etxeko bat bezala. Eta oroitzen naiz, beste urtetan, ni egon nintzera beraiekin izketan, urduri, baina lasaiago. Baina aurten egon super gaizki, eta erabakin nuen egitea TFG-a, eta egon nintzen igual 2 ordu, ordenagailura begira TFG-a idazten, eta nik ikusten du pasatzen zela denbora, pasatzen zela, eta inorrek etxean ezer esaten, nire etxean zeuden super lasai, bere jaratean izketan, eta ni beratzen dion eraizpari, en plan, bakizu zerbait, eraizpak. Denbora guztian, eta azkenean, deitu zuten timbrera, eta okerrena nik nula ireki. Jo behar izan zuen 2 aldiz timbrea, geraten ditzelako zein xok, eta sinintzen negarrez etxe barruan, eta nire amak esaten zian, ireki atea, nahi, ireki atea, eta nik, ezin nintzen joan atea irekitzera, eta horretzen naiz etorri zela nire aizban erekin, piztu zidan argia, joan ginen atera, eta hor ja, 2. aldiz jozunean, irekin nuen atea, eta ikusi nuen Fernando, nire familia guztia, eta izan zen, una pasada. Prestakuntzak direla eta, noa super aurrera, nik uste zen egiten dut beste jendeakin eta denak esaten daute, ja dakazu dena, zakitze, orduan nahiko lasai, zen azkenan lehenengotariko atera nintzen ere, eta ez ditu da nestorain klaseak ez da zer, badaukat denbora, eta nik nahiago dena prestatu aurrez, eta gero ja disfrutatu jaietaz, eta orduan, trajeakin ikusi nintzen, botak urrengo gunean janitun, moñoak ebai, ensaiotako arropare bai, así que, esan ezak edo daukadela ia dena. Nire ensaiak dira 20an, 24an eta 26an. 26an denak ensaiatzen dugu, ensaio generala, eta nire anaia dago kanpoan ikasten, eta orduan lehenengo ensaioan ez dago, eta eramango ditut nire lehenguz babinat, eta nire aita. 2. entseguan aurkeztu zidatenak, direla nire anaiaren kuadriakoak, Diego eta Gonzalo, azkenan beraien gatik nago hemen, eta gero ja, hortik aurrera, nire aita eta nire anaia. Nik betiko hasi dut ensaio generala, beti hor San Martzial kalean, eta horten izango da berdina, baina barruan, orduan arraroa, gainera niri gustatzen zait pilo bat egun hori, zen da, mini alarde bat izango balitz bezala, eta ja da prestakuntza handiagoa, orduan egun horrekin nago pixkat urduri, baina ditut gogo pilo bat, ikusteko nire lagunak eta nire familia zen ikusten dugu denak beti leku berean, eta pixkat urduri delako normal da gora, azkarra, orduan, baina ondo. Horrekin ditut pixkat espektatibako irekiagoak, zen da egun bat ez duela igual hainbeste bizi normalean, zen beti ikusi dut Paseo Kolonen, baina gero hurbiltzen ginen horren santxera, baina segon jende pila eta ez dut ikusi inoiz oso hurbil. Orduan nik uste izango dela gauza bat, harrituko didana asko. Eta gainera netzako da superberezia zen badute lehenguz lehen urtean, eta gongo dela hor kioskoan 28an orduan izango da politian ikuste. Niri revista eguna, San Pedro eguna iruditzen zait politienetako bat, eta guk egiten dugu bazkaria hor Moskun, elkarte batean, eta noski ni aurten naiz 2. revista. Egiten du kaballeriak eta gero ja ni direktamente, orduan, ez dakite bango dian denbora bereekin bazkaltzeko, baina hortxe bazkaltzen dugun urtero beti ikusi dugu Urantzuko revista, kaballeriakoa eta gero Urantzukoa eta Baxantalen, orduan, ez da izango zerbait berria, baina bai egongo naizen posizioa, eta iruditzen zait momentazo, gaina hasier Etxepare jaisten denean hor zaldian,
Orduan gogo piloa ditut egun hori ikusteko, eta gero beste, aurten izango da ezberdina, ezin izango ditut ikusi beste revistak. Zen guk beti iten dugu urtero un turrola denetatik, baina oso konten eta ilusio handiakin. Daukagu dena nahiko organizatua, ze nire gurasokora dira superorganizatuak bai, eta joan behar naiz makillatzera eta horra aztera, 2:30, eta gero dator konpainia nire bila 6:20, orduan nahiko ondo. Gero apaindegitik joango naiz etxera, berriro, prestatzera jantzeratori, eta horrengo diren irizte baten atxonamunak. Orduan, momentu hori izango da supergoain ikuste dut zen da, azkenean hor familia gertukona gauden lekuan, prestatzen jadena, eta nahi super urduri, orduan egongo naiz como un flan fijo, baina, ondo. Baina daukate dena super kontrolpean, eta daukagu dena nahiko prestatuta. Nire gertuko jendeak ez dute zer esaten. Dena da den, guk ja bakigu zu lasai, zu disfrutatu, baina, guk urtero ikusi dugu goiztean Elizako jetxieran, eta niretzako da momentazo. Dakat gogo pilo batzuk hortikan pesatzeko, porque, supongo nire familia guztia modela hor urtero bezala, eta gainera hor banda ikutzen hor behan, Eliza ikusten, niretzako da super bolita, orduan hori espero dut asko, eta gero ere bai, konpainia nire etxera etortzen den momentu hori, balkoira ateratzea ikustea denak, bi momentu horiek ditut buruan, baina, gero ere bai, adibidez arrankadan nik ez dut inoiz ikusi, beti gongarelako hor Elizan leku hartzen, eta nik uste dut izango dela zerbait potente. Mendiko momentua nire irutzen superpolita, beste modu batean igual, eta, nahiz urtero igo, baina askotan igo gera, eta asko gustatzen zaitor, familiakin eta konpainiakin merendatzeko momentu horita, baina noski ez da berdina joatea oain kantineraz eta ofrendatori ikustea, eta, nire egon nintzen, nire atera naizerako pendoia bezala, baina ez dut asko gogoratzen, orduan gogoak ditut ikusteko zer den hori, ez beste puntu bat mendiaren beste ikuspuntu hori. Arratsaldea gustatzen zait pilo bat zen, ja nervioak kendu dire normalean, aurten ezakit, alaiagoa ez, eta guk beti ikusi dugu kale nagusian, orduan, supongo nire lagunak eta nire familia gongo direla hor ere bai, eta, nik kale nagusian urtero nago jan egarrez, urten ezak ezingo dudan, da, momentu bat daukadala buruan behin eta berriro, baina, nik uste dut izango da superguai, porque ja, ikustea ere bai da superguai, bai, barrutikan, eta, eramango ditut hasieran, beste arratsaldeko zati guztiek ez ditut ezagutzen. Orduan bai, aurten dakat gogoa ikusteko beste alardearen aspektu batzuk, eta beste rekorrido guztia ere bai. Eta, hasieran eramango dut nire mutila eta nire anaia, eta gerengo dugu aldaketa Elizan, eta jetxikot kale nagusian ere itarekin eta nire anaiakin. Hor momentu horri buruz, alarda eta geroko momentu horri buruz, hitz egin dugu pilo bate bai, baina da, ez dudala nahi iristea, no? Porque bestela bukatuko da guztia ja, baina nik uste dute bai izango dela momentu politxaz, kenean gero horbiltzen gira zurekin egon den konpainia egun osoan zehar, mandoa, gero familia, lagunak, ordonda, zure gertuko jende guzti hori elkarrekin, hor eta gero festa, fijo, aguantatzen badugu, eta momentu hori gero, rompan pilaz eta gero etxera juteko momentu hori niretzako da superbereziare bai. Orduan gogo askokin, eta ber.